www.bizilagunak.info. Gaur hemen, Donibaneko bizilagunak elkartu gara bi arrazoi nagusirengatik. Batetik, martxoan zeirako antolatuta zegoen ekitaldiaren debekua salatu nahi dugu. Adierazpen askatasuna urratua izan da, eta hemen gaudenok eskubide hori defendatzen dugu. Bestalde, memoria dugun auzoa gara, eta memoria ez dela delitua aldarrikatu nahi dugu. Horregatik guztiagatik, memoria ez da delitua adierazpen askatasuna lelopean, urrengo martxoaren 6an, asteazkena, arratsaldeko 7:30etan, Kolemetan egingo dugu manifestazioan parte hartzera, dei egiten dugu.